Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur Hookeren legea ikusiko dugu. Hookeren legeak malguki bat luzatu edo uzkurtzen duguna mugimendua esaten digu. Beraz, beti malguki bat hurrengo moduan marraztuko dugu. Garrantzitsua da jakitea malguki bat luzatzen badugu, hau da, egoerara honetara jartzen badugu, hau da, luzatu egin dugu, hau, luzatzen diferentzia izango da. Baina ez dugu bakarrik luzatu behar, uzkurtu be egin dezakegu. Hau da, bigarren kasuan, izango genuke holan dugula malgukia, eta, kasu honetan, egin duguna, izan da, txikagotu. Malgukiak normalean, naiz eta uzkurtu, edo naiz eta luzatu, beti beraien jatorrizko egoerara bueltatzen die. Baina, gehiegi luzatzen baditugu edo uzkurtzen baditugu, ez, hau guztiz deformatu egiten da, eta ezin da berriro bere egoerara bueltatu. Hookeren legeak zer da esaten dagoena? Ba, Hookek hurrengo formula asmatu zauen. F berdin K bider isa. F aplikatzen dugun indarra. Hau da, malgukiari uzkurtu edo luzatzeko egiten diogun indarra. Bere unitateak, newtotan. K. Hau malgukiaren konstante bada. Konstante dun, elastizia dun konstantea, deritxogu. Hau, malguki bakoitzak bere kadauko. Demagun, malgukia fina baldin bada, K txikiago izango da. Malgukia lodia baldin bada, K handiago izango da. Karen unitateak, newton zati metro. Eta isa azkenean da, luzatu dugun, uzkurtu edo luzatu dugun diferentzia. Isa normalean izaten da L finala ken hasiera. Hau da, hasierakoa barkatu eta hau bukaerakoa. Gero, malguki bat zenbat deformatzen da, beti pisuaren arabera. Hau da, kilo bat aplikatzen badiogu, malgukia sentimetro bat luzatu edo uzkurtuko da. 2 kilo aplikatzen badiogu, 2 sentimetro. Eta 3 kilo aplikatzen badiogu, 3 sentimetro. Eta holan beti. Hau da, ikusten dugunez, malgukiak beti proportzionalak dide. Hau da, zenbat eta pisu gehiago jarri, gero eta luzeago izango da. Kontuan izan, hemen kiloak jarri ditu dela, baina gu beti newtotan jarri behar dugu. Hau da, beraien pisua, bider 9,8. Bider gravitatearen indarra egin behar dugu. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.